lingua navarrorum, lingua basconum, diruinez zenei batzartuta omen dago. Ze gertatuko da? Hemendik aurrera? Zubia gerturatzen ari da eta denok dakigu zer dagoen abenduko zubian, ezta? Durangoko azoka! Edo beste modu batean esan nahi balin badezute, Durangoko Fashion Week! Izan ere, egun horietan azoka inguruan ibiltzen den jendearen arropari erreparatuta ondorioztatzen da urte osoan zehar, arrakaste izango duen tendentzia. Benetan, egin proba! Jun Durangora, begiratu, eta atera zuen ondorioak. Nik nire kiniela botako dut. Zapirik gabeko rioneristen korrontea aurten indartxu baietz. Eta besterik ez, ene bihotzeko fansak. Eta jaita. YouTube! Irabazi arte! Agur. Nerea Arriolaren betiko fansak? Gu! Argi, zalantzi gabe, Gabon! Nerea aspaldiko, ze poze benizateak. Baina, mitxe gaude. Aurkeztu bat zintudan, ezkerreko zutoinean Fashion Weekatik hementxe dator Nerea. Klak. Txaloak. Eta eskuin zutoinean berriz Miren Legorburu! Gabon guztioi. Oen berotzen hasi bertzeate. Honi txalorik gabe. Bueno, plazerra zuek hemen izatea eta ekine atorra sagasti. Ekine, eta zu zentruan, ez ezkerrez eskuin zutoinotik, erditik. Bueno, Gabon, hoi poza. Bueno, zer dakartzu, hainbeste gauza, Nerea zer dakartzu? Gauza egiten, ez da hit, mentxe, gabiltza. Memoria egiten, jaztua gara joiek, supertxope, YouTube ira, bueno, Horrekin ezagutu zintugun asko, ez da? Bai. Horrekin are gehiago maite mindu ginduzun. Ze polita. Baina, en fin, guztionetaz hitz egiteko, gauza asko ditugulako gaur hitz egiteko, eta guztionetarako, Kildoktorea. Duela 2000 urte, kasik, 1982 Biana, Nafarroa oinez, Miren Legorburuk zuzenduko dit bestela. Etzen Bitxo Raiaperen abestia, bizik eta Javier Muguruza eta Bernardo Atxagarena, Euskal Herriko pertsonarik divertigarrienak. Edo nolare, Bitxo Raiapek bestelako bersio bat ere ekarri zigun, baina garrantzitsuena, 82an non zineten zuek? Ez dakigu, guk geuk gure buruare kokatzeko zailtasuna dauzkagu, are gehiago duela 2000 urte. Burdin Aroaren amaieran Euskaldunak erromatarrekin, ez Euskaldun batzuk bai bestak ez, ezue karlistadak askoz atzerago hasi ziren gure foruak ere burniz idatzita ote zeuden, garbi dagoena da, Kataluniatik etorri dela baten bat, hola ez, irakurri, honela, eskua gora, eskua bera, zenei batzartuta dago bai, zer gertatuko ote da hemendik aurrera, Euskal Herriaren estatusa, Euskararen estatusa, hainbeste urtetan. Euskofobia zale izan zareten guzti horiek, tori meme bat hasteko eta behin. Eta euskarafobiari historiak emandako irulegiko zaplastekoa izendatu duguna izango da hori, eta honezkero sare sozialetan bolo-bolo da bilena. Baina izue, honek ez duetenik, ze aitortuko dizuet. Bart gauean, sare sozialei begira goizaldean esnatu eta dozena bat gehiago arrantzatzeko aukera izan dugu, honek ez duetenik, eta gero ez dugula euskara sortzen. Tira, lehenengo amuari emango diogu segida eta zerekin segituko dugu. Bai, ezaguna duzu ezta, Ikeako alfombra horiek. Hemendik aurrera ongi etorria eman bai, baina sorioneku gu. Eta, bueno, badakizu gu berritan ezakizuela zer oparitu, izango da laster, ez datik golkotik zintzilikatzekoak,
tatuaiak, oraindik ez dira hasi, baina hortxe, prest, tatuatzaileok, hemendik aurrera lanik etzaizue faltako. Zer gehiago, bietan jarri dugu izena, baina bazen beste bat, kaso honetan Ortuzarri Plentzian, Plentzia Todayn aurkitu duguna, eta bertan, bestak beste, Ortuzarri ere eskaini diotena, baina izue, honek badu gehiagorako, horrekin batera, Pagadi ezagutzen duzue beste gizon bat. Eta kaso honetan, eguneko menu, aintzinako eguneko menu horiek, eguneko menu, gu bai sorioneku, mista eta bestelakoekin batera, kroketak, baina bukatzeko oraindik ere justifikazio handirik ez duena, baina denboraren poderioz bere horretan mantentzen dena, kontesa hori, ez dakigu, baina hor dago. Zer gehiago, segi dezagun, Ondarroako euskararen arrastoak ere topatu omen dira eta luz elektriko paloposti. Sorioneku, luz elektriko paloposti, ez dakigu, bai, baten bati grazi egin dio. Bueno, izan dezake puntutxo bat, ezta? Gauza da, aitzakia behar genuela. Esan zazue zerbait, lagundu izadazue, ze kontu honekin, osasun mentala kontserbatzea, ariketa zaila. Suertatzen ari zait. Nerea, esan zerbait. Bale, gazta asko esan dituzu, ja, Uste zer gutxi aportatu dezake dela. Bai. Nik hori, tatuatzailearenan sorioneku ondo idatzi dezatela, zeren jeroglifiko oso interesgarriak dira. Zen oa da atxeantzeko bat, kontuz horretan. Hemen, gainera, ikertzeke, erre bikoitza, gari hartan, omen zen, hori ere, euskaldunontzako, tea, gero etorreko zen, tezeta, teixa, teze, txibite, txibite, urkulu isilik da, zer pasatu da, agian ez dutela Jaurlaritza gonbidatu. Bueno, hortxe utziko dugu. Garbi haukaguna da, zenei batzartuta egongo dela, ze honek ekarri dezakenarekin, mundu mailan ere izan duelako honek oihartzuna. Espainiar hedabideetan ez hainbeste, baina horrek zerbait esan nahi du, aztertzen ari dela. Benetazkoa izango ote da, galdera ikur hori, bat baino gehiago konezkero ekarreneko du, beraz, adi, Irulegi iren gotorlekua, beste egin barko dugulako, bestela ez ote da gertatuko Iruña Beleiarekin bezalaxe alako zerbait gertatzea, tira. Hor utziko dugu, eta jarri dezagun gure menu honekin. Eta segidan, hau euskeraz baino erderaz dator, baina goini pilotariaren eskua ekarri du baten batek, babesku ere, horiek ere aitzindariak izan dira, badakizue, salgai izaten direla, esku pilotan aritzen ez garenok, sarri behintzat, alako eskularru moduko bat, emakumezkontzako ez daude tamaina oso egokikoak, hau fabrikatzaileari mezua, nerea? Ez dago zer egiten. Nerearentzako ez dago. Nerearentzako neurririk ez dago, eta niretzako ez da, eta nik ere zaplazteko galantak emateko tamaina. Zuek, a ber? Nik esku galanta dut. Bai, bueno. Gure esku dago. Bai, gure esku dago. Hortxe. Aizue, guazen gizon gehiagotaz hitz egitera, Bai, aizue, segidan, epailearen hitzak, bai. Eta zergatik aipatzen dizuegun hau, bai. Euskeraz eskuan idaztearena, azterketa garairako, baliagarria zalantzazkoa, Ze etzaizu gertatu zerbait idazten hasi eta gero ulertezina dena. Eta ez ahaztuko duzun zerbait, eskuan idatzita, eta ahaztu egingo zaizun zerbait. Ez ote da aitzinako ohitura hau, nola esan, euskal kultura, eskuan idaztearena, beste kontua. Segi dezagun gehiago, aizue, baten bati okurrituko zaio sorioneku, izendatzea bere seme-alaba argi, Gasteizko epaile horrekin, zerta daiteken. Sori. Gehiago, hortxe dugu. Ez polita, sori, etorri aionea! Sori! Oso ederra. Bai, sorioneku, eta esango du ez germinal bai, baina sorioneku ez. Sorioneku san hil san arte. Bueno, txiste txarrekin. Antxon Telleria beste gizon bat.
Bale, aizue, jarri digute gure lankideek, zaldiari horrena berreskuratuko dugu orain, bai? Andrea, eskerrik asko. Eta bertan, nahiko txintxo, zaldieroak garrantzia eman diolako, eta serioski mezua igortzen du, akaso eguzki lorearekin ere txandakatu daiteken, atariko mezua hori delako sorioneku idatzita dakarren eskuaren ustez behintzat, erabilera, funtzioa, bai? Gatazka betean zeuden, eraso egin zuten hor zegoen herriska, ies egin zuten, baina suak eta hondakinek txukun gorde dute dena, beraz. Auskalo zer gehiago aterako den bertatik, horregatik aipatu dizugu zenei batzartuta dagoela. Zaldieroa, Unai Iturriaga. Unai Iturriaga paranderoagoa da, eta bere binetan ere alaxe irudikatu du, neskatua aitari hizketan esanaz, aizu, hemen jartzen duen gauza ulertezin nau ez ote da lagunekin ostegunetan elkartu ondoren bueltan zatu zenean daukazun hizkera berbera. Baliteke. Bai, baita ere, baliteke. Kasu honetan ere gizonezko buruzari gara hizketan. Aita. Emakumeok zintzo boratzen gara etxean lanean. Bai. Segi dezagun, Jon Maia, oso poetiko jarri zego euskara, eskua, heldu, kantu bat gara, aprobetxatuko, eta kantu bat gara, esku bat gara, ez? Hemendik horre, esku bat gara. Bueno, Jon Maia, eta goazen diasporara. Hau, gustatu zaigu, badakizue gaur egun Instagramen edo zeinek bere hitza eman dezakela, kaltetan, hainbatetan, baina onerako ere bai, zergatik ez. Egunotan, osasun zerbitzuen afera, auzia, mahai gainean izan da, Madrilen izan da fokoa, baina Madrildarrek Arabe, Bizkaia eta Gipuzkoako ereduaren mahai gainean jarri dute. Tira, Ayuso, albiste izan dugu, Ayuso hori, Madrilgo gotorleku horretan, Espainiarri imperioaren zaindari sutsu horri, mezua euskal diasporatik. En la península, que tiene más de 2000 años de antigüedad. Y se ha descubierto ahora una placa, creo, donde se veía la lengua euskera y en concreto, y fíjense ustedes cómo son los vascos y vascas, en concreto había una palabra que deseaba buena suerte. Esa gente siempre desea buena suerte. De una manera o de otra te van a desear buena suerte. Es que, a ver, kontatu zate, sorioneku gu, eta sorioneku mundua gu izateagatik. Sorioneku, holaxe. Euskal zibilizazioa. Besoak irikitan. Gainera argi dago Euskaldunak beti zoriona opatzen dugu beti. Claro. Beti. Inoiz ez dugu madarikatzen, inoiz ez gera serratzen, ez da Twitterren ere. Baskok eta baskak gainera, beti zoriona. Ez, traizioa, zer ote da hori. Ez dakigu, Ameriketako ibiliak zer ote da hori, ez dakigu. Ze jatorra geran, ze sorioneku. Bai. Ze soriontzu. Onak. Bai, bazen egiten Islandian mala gizona deitzen zietela euskal arrantzalei, hor ere beste izkribu batzuk. Bueno, bale ekitzi ingo balute. Bueno, hori beste egun baterak utziko duguna. Sorioneku, esango lukete. Goazen berriz diasporara Instagrameraz, euskaldunok, euskaliztunok, edo bintzate euskaliztunen inguruko komunitateak, lagundu nerea, gu, sorioneko, gu, askorako ematen dugu. Te van a meter a que comas lo que ellos comen y a que vivas como ellos vivan. Y me ha pasado a mí, porque no solo por tener un abuelo vasco, sino porque he estado allí 1000 veces y siempre me ha ocurrido lo mismo. Se come bien, hay una cultura inmensa y una gente tremendamente agradable, y lo digo tal como lo siento. Bien, señora Ayuso, esta lengua, el euskera, sí tiene más de 2000 años y probablemente sea una de las lenguas más antiguas de Europa y del mundo. Así que si ve este vídeo, que no lo va a ver, deberá rectificar, y cada vez que diga que el castellano tiene más de 2000 años, rectifique y diga la realidad, que el que tiene más de 2000 años es el euskera, ese pueblo al que usted odia tanto y cita tanto en una vertiente a olvidar, que es la vertiente del terrorismo, que ya no existe. Y allí, los vascos, ¿qué es lo que hacen? Vivir y trabajar.
Eta jan. Eta jan. Eta langileak. Bai. Eta txintxoak. Ojo. Eta zorionekoak. Ayuso, entzun! Claro. Bai, baina irakurketa politikoak badira, Hemen ze badirudi, nondik helduko ikuspegi arkeologiko batetik, hizkuntzaren ikuspegitik, lurraldetasunetik, genero ikuspuntutik, matin edo matin, txibite, Janaritik. Bueno, ikusten duzue, honek askorako emango duela, eta irrikitan gaude, ze euskal selekzioa, ez baina Espainiar imperioa, baina aintzinakoa ez denez, konformatu beharko duzu bestela, eta lehenago geunden. Horrek esan nahi du arraunean, korrika, surfean, futbolean. Sukaldean ere. Sukaldean ere, bai. Aizue, Lanian, aserre. Baita ere. Gauza interesgarra sortuko dira, eta Nafarroan esate baterako euskararen sonifikazioarekin. Ja denak esegaz hitz egiten dugu. Bueno, bukatze aldera, Ayuso aipatu dutela. Etzen Argentinakoa, baina euskal diasporakoa, bai, badakizu Argentinan dela euskal diasporaren zati mardulena, adinekoena ere, bai, baina mardulena bertan da, nola uztartu gaurko gai hauek Ayuso eta Maradonarekin. Osasun zerbitzuen krisia dela eta Maradonak drogaren aurka egindako kanpaina edota Ayusok zerbitzu publiko eta osasungintza publikoaren alde egindakoak parekatu dituela baten batek sare sozialetan. Eta hau zergatik ekarrik dugun, euskararen, ez dakit, euskara arkaikoa esango dute batzuk, baina euskara batua badugu, berez ofiziala administrazioetan, erabileran eta beste, baina oraindik ere euskararen publizitate kanpainekin zer gertatzen ote da. Espainiar gobernuak ze ezin ikusi digu, edo ez? Edo begionez begiratzen digu? Badakize hau ekartzeko aitzakia gutxi behar dela, beraz, atsedenik ez drogari gabe, sorioneko gu! Hau bai dela sorioneko gu! Eta hori aipatuta esango duzuela, hau beti ekarriko digu Atorra Andereak bai, baina hau zergatik, bukatzeko, zergatik, sorionekuren memegintza, euskal memegintza ere bada, Bai. Bai? Bai, badago. Bai? Nera aurpegia da... Bai, badago. Bai. Nere Arriolak bai ez esan badit, lasaiago geratzen naiz. Bai, Arkakuso nere lagunak asko dakiela gai honen inguruan, badaki. Sartu Twitterren, bai? Iruña Astitz, Arkakuso. Hori bakarrik ez, Diego Armando Maradona. Datorrela, hau ura ere sorioneku, eta hortxe, erderazko memea euskarari buruz, la mano de Aitor, eta hortxe, ikusiko duzue, Aitor Armando sorioneku, Irulegi bat, Pompaleo 0, huts, liga lagundu idazue, zehazki jartzen du. Sertorianas. Hori da, zergatik? Guda sertorianak izan zirelako garai hartan Burniaroaren amaieran gertatu zirenak eta ustez batzuk erromataren alde, besteak aurka, mireni galdetuko diogu, Baina hauek hil doktoraren tartea denez, aipamena Armando Maradona Aitor horre sartu dutelako. Zuko jazue bukatzen gaurko atala zuen baimenarekin, Nafarroan ezera berriz ere atzera eginez, 1982, zenbat oroitzapen gure garaietan, Nafarroainez Guardia Zibilaren kargak ere ikusi ditugu. Euskaraz bizitzeko ahaleginak izugarriak, gerra zibilean erabat erraustu eta hala ere egunotan herri gora, agerraldia, Union Tutera, euskaraz sustatutako futbol taldea izue. Nafarroa bizi-bizirik, Amaiur 1912, Nafarroa berriz altxa eta orain Irulegi. Nik ez dakizu pasako den, baina ikusita txibite nola animatu den guzti horretan parte hartzera, itxura guztia dauka olatu honetara igotzen ez dena eskuin erregimen zahar horrekin batera geratuko dela. Bukatzeko, guazen berriz ere bianera.
Euskal sorkuntza, marabillosoa hitz egin dugu, hainbat meme ekarri dizkigu ekildoktoreak, zoragarria izan da. Lehenik eta behin notizia, jakin genuen notizia Irulegiko eskua. Bada garaia gainera la mano de Irulegiko eskua. Ja jarri diezaiogun izena, ez da izen ofiziala. Eta hasieran hemen, genbiltzan saio hasi baino lehen Mirenekin hitz egiten, ez da? Hitz egingo dugu luze gero, Irulegikoa baino. Bai, azpimarratu nahiko nuke, zuretzat zer dan Irulegiko eskuaren bilakaera hau, izan ere familitik tokatzea izutan ikuste hori oso puntu berezia dela. Eta beti esaten dugu, hemen oroitzak egitea polita da, eta bakoitzari jartza bere lekua ere, beraz. Bueno, lehenik eta behin askok jakingo duzu, baina zu kontatu zuretzat zer dan hau. Bueno, hasteko notizia bera, Irulegiko eskua agertu izana mundu mailako deskubrimiento importante bat. Eta hori Arantzadiri zor zaio. Sorioneko zor. Arantzadiri zor zaio. Eta, bueno, nire gizonara, Arantzadiko kide zen, indusketa, Irulegiko gazteluaren indusketan parte hartzen zuen, beste indusketa batzuen artean, eta hor aurkitu zutenien bat zegoela herriska bat, bere ametsa zen herriska hori industu eta benetako baskoien herri bat zela frogatzea. Justu indusketakin hasi behartzen urtean hiltzen istripuz, eta guri asko unkitu gaitun berri bat da, Makin ezagutu dugulako, historia ikasle gaztetxo bat zenean, indusketetara ikastera joaten zenean, eta bain ikusten dugulako horrelako proiektu baten mirariaren protagonista bezala, Leire Malkorrabea izan da bezala, guri ilusio berezia sortu digu. Argi daukagu beti esaten dugu, ez da, izan zirelako gara, eta garelako izango dira, beraz, zorionak ibili zirenei, eta dabiltzan hoi, benetan, unkigarria dalako, baina nereak horrela begiratzen du, ja, unkituta. Baina nerea, zu ona zatoz gaur besteak beste bertso txapelketa, zenbat ikamika dakartzan bertso txapelketak azken aldi honetan, eta ze gauza polita, eta ze gogo, eta ze jarraipen, baina zuere ibili zera gauzatxoak egiten horren inguruan, ez da, eta azken olako gauzatxoak. Ez? Ez ibili? Bai, ibili, ez dakiz aitzek emantzia, baina bai, ibili. A ber, eske baita ere da euskal kulturaren momentu oso garrantzitsu bat, osea, gustoko izan ala ez izan, berdin du, garrantzitsua da, gainera urtebeteko atzerapenarekin, COVID-aren, osea, sanaet, potentea da, eta, bueno, pues, jakintza berdin du denok gaude hor. Eta iruditzen zait oso plaza polita, horren inguruan ere zerbait sortzeko, zergatik ez? Eta niretzat oso garrantzitsua dena, gaur S eta Z nasiko ditut modu guztitan. Oso momentu tentsua da txapelketa, bertso gintzaren inguruan, bertso munduan, Euskal Herriko txapelketa oso momentu tentsua da. Begirada guztiak hor daude, dezimak guztiak zenbatzen dute eta kontatzen dute eta tentsua da. Eta orduan norbaitek horrekin umorea egitea, nik uste dut asko eskertzen dela, ez? Argi daukaguna umore egiten duna beti nerea. Hauxe bat. Arkeologoa zara. Jaiegunetan ere denda zabaltzen hasi nahi duzu. Aitor poliziak geratu zaitu. Sexu jolasetan zebilela. 3 bertso, 8 handian. Kri, denak hor zenbat demora irauten, zenbat, humorea, tensio hortatik aratago. Egia da, a ber, nik bertsogintzaren inguruan, adibidez orain pixkatxo bat gehiago jarretzen ari naizela, ez dakit, osea, zuk ni baino askoz gehiago dakizu, ez dakit puntuazioa ez dakit, baina egia da, improvisaketaren izenean, hau da, seguraski beraiek eduki behar dute, ez da, beraiek badakite, bertsolariek badakite, gauza horiek, nik ez dakizkidanak, teknikoak direnak, eta denbora asko prestatzen eta hori guztia, baina karo, baztan jartzen dituzte gai batzuk, ez da, esaten dezula, ai, amatxo maite orduan, nik imaginatzen dut, nola izango da bere burua, noski, ulertuta, ezin izela beraien buruan jarri, ni de palo, zen behin bainat gaztelumen diri galdetu nion, izu nola prestatzen zera, eta, ostras, ze tensoa, egotea hor pentsatzen, ostras, orduan, nik ez jakintasunetik noski eta kanpoko begirada horretatik hau beti ere ulertu behar da,
saiatzen naiz bertsolarien mundu ez ezagun horretan sartzen, ulertuta naizela inoiz sartuko, baina... Ba, inoiz sartu gabe ere horrelako marabilak egiten ditu. Nerea Arriola! Hemen parrez gabiltza, baina badakizutenak izan degula buruan horrelako gauzat gerta daitekela noizbait, ezta? Mira, gainera bideo hau izan zen gure proiektu txiki honen sortzailea, hau da, hemendik hasi zen. Eta hemen eskertzen diogu Joserra Fatxadori, dela gure antzerkiko irakaslea, eta bera klaun bada, orduan, klaro, ikusten du poesia mugimenduan, ikusten du poesia beste leku batean, eta egia danik ere bertsolariak ikusten ditudanean, hor badago isiltasun horretan badaude gauza asko egiten dituztenak, gesto pila, karo hor daude, beraiek hor daude, eta inkostienteki egiten ditugu gauza pila, eta seginean jolasten, antzerki klase baten seginean jolasten, eta seginean parrez, zer esaten egon, ze polita estetikoki baita ere, eta baita gogorarazten dit niri, Mr. Bean, estilori, mutua, poesia mugimenduan, beste leku batetikan, errealitate bat, errespetu handiarekin, baina errealitate bat beste leku batetik ikusi, hori da azken batean artearen gauzarik politenetariko bat, ezta? Deno daukagula beste begirada bat, eta... Bai, baina egia da gainean Mirenek esan duena, ez da? Dozin bertso saio beti jotzen dugu humorera, ez da? Beti irripar hori ateratzea, berze botako duen honek, baina Euskal Herriko bertso txapelketa da, zurruna, serioa. Nik uste dala leku bakarra Euskaldun, hainbeste Euskaldun elkartze geana, ez dala ez dulik ere entzuten. Alegia, segundo horietan da, eta ez duela elmako zituzu, ikengo naiz leno. Eta aguantatzen zuta deno gaude horre, eta kontagiatzen gera, esatizu, ni egon naiz bertso saioetan, eta, ni egon nintzen azkeneko finalean, eta jeno ginean, ze esaten duen, zen, ostras, egon behartzera, ez da gizien bat 1000 pertsonen aurrean. Hainbeste ordutan, egia da fenomeno izugarria dela, eta horregatik esaten nuen, ez? Osea, beste begirada bat ematea eta humoretik ematea eskertzen da, zati, bai, norbaitek egin dezake analisi bat, hizkuntza ez, ahozko hizkuntza ez dena, ez? Osea, eta zergatik handian hain zurrunak, eta zergatik joaten dian denak jantzita atentzioa gehiegi ez deitzeko moduan, eta ez da gizar egin daiteke, irakurketa serio bat, baina gero horrelako berriro ikusten egia eta horrelako txorrada bat, berriro ikusten duzu, jode, pues imaginatzen duzu, hor serio, txapela jokoan duen norbait, eta gero leno hori ez gaiarena, ez guk askotan egiten dugu bertso saio batean, ez txapelketakoa ja, bestela ere, batzutan jartzen dituzte, zuk esaten duzuna gaia batzuek, esaten duzula. Bueno, alde batera utzita, metrika eta errima. Ez genukela egingo. Baina demagun jartze dizutela zuri gaia eta esate dizutela orain. Boni buruz, hitz egin eta jartze dizute paperra batean sekula ez duzuna planteatu, ez? Eta, hala, venga, batean, bota horren inguruan sortu historio bat. Karo, eske aktore lan bada, jarri bartzera, idazle, aktore, jarri bartzera... Eta gainera sinistu egin behar da, eta sinistu egiten dugu, paper horietan jartzen direnean. Bai. Eta gainera errimatu egin behar da, gainera zea, neurtu egin behar da. Euskera beratxa, Lena Beratxena. Errima zorrotza, neurrian, ezin du sila bat ekutsegin, eta gainera, gure gustoko iritzia izan behar du. Zatik ez bago gure gustoko iritzia ematen, guretzako nuloa da. Orduan, Enflin. Baina ez duzuen, ni bertxotako jaioa naiz, enflin. Forever and ever bertxolariak badakigu beste mundu batekoak zarate. Hemendik 2000 urtetara ere aterako da estralurtarrak zaretela, lasai. Hori badakigu, eskua gora bera, baina aterako da, atzera dezuen esku hori agian. Baina aterako da, baina orain badakizu ere euskararekin jarraituz, izan ere esan dugu, ezta? Azken egunetan albiste zoragarriak ditugu euskararen, euskal kulturaren inguruan, eta horren baitan ere euskaraldia, eta euskaraldiarekin batera pantailaldia. Badakizue, euskaraz kontsumitu behar dugula, erresa da esatea, baina euskaraz kontsumitzeko zer egon behar da ere, eta hori askotan hemengo hainbat egilek esan dute, ondo, egon badago gogoa, nahia,
eta baita ere neiko jende oso txukun, baina batzutan laguntza gehiagirik ezta? Bai, tola izaten da. Osa, ni adibidez naiz generazio bat, ni naiz 88koa. Jasta, batek jaingo ditu kalkuluak, ez? Bueno, jasta, 84, jasta. Eta naiz generazio bat, non nire haurtzaroa euskeraz konsumitu eta bizitzeko aukera dukizun. Ni naiz Son Gokuko garai hori, Doraemoneko garai hori, Super bat, ETV bat, topera, bikoizketa, euskal bikoizketa pila bat, orduan nik edukin duen aukera hori. Eta orain, bueno, badaude euskal sortzaile oso interesgarriak igual telebistatikan haratago ere hor dabiltzanak eta sekulako aportazioa egiten ari direnak, baina igual horrere jakin behar dugu, nun bilatu, igual hori da, jakin behar dugula nun bilatu, eta egun beharko nuke denetarik. Ez, aukera guztiak, baliabide guztiak, euskeraz sortu, bizi eta goteko, eta aritzeko, baita ere. Eta kontatu jazu, oinatik, zerramarra, zer? Da, kuadria bat, jatorra, bueno, nik ze ondo pasanon, amatxo maitea, bai, oso jatorrak. Ba ez egin spoilerra, lehenengo bazen ikustera. Endogamia. Pues karreran esplikatzeko pixkatxo bat gaixotasun desberdinen edo eta gauza desberdinen herentzia genetikoa ulertzeko, ba hori, nola... Pues hori, familia arteko gauzak elkartzen direnean, borboiak eta hori, bueno, pues Jarrizan, Oñati, adibide bezala, esan ez, genetikoki gaixotasun bat transmititzen direnean, orokorrean Euskal Herriko proportzio balima da, 1000tik bat, Oñatin proportzio hori gutxitu egiten dela. Osea, Oñatikoak gaixoa gara. Bai, eta hemen gauz. Eta oso. Edo borboia. Edo borboiak entzun da azken zati hori edo borboiak. Ze ondo naiz irratian, ondo pasatzen duzu? Bai, oso jatorra, gainera ze ondo gazteko daria bat, egiten dute podcast bat, humorea erabiltzen dute, inteligenteak ere, oso listoak, eta ostras, ni hor gauza bat nintzen, noja super urduri, ama hundigatako di hauek, amatxo maiti ez dizu, ni pozienako balantzak egiten alde batetik bestera, eta repente, eta ze proiektu politak. Ze proiektu eta ze proiektu interesgarriak baita ere. Gainera egokitzen 21. mendeko hizkuntzara, estilora baita ere, eta nik pasazitzaidan oso azkar, de repente esan, zeatik ez gehiago. Gai horretaz gehiago hitz egin behar dugu, ezatik fenomeno bat da, podcasta hautsi du orain arteko joera nabarmenak edukia konsumitzeko orduan, ez? Guk esaten genuen, adina berritzen joan ahala edo gazte gero eta konsumo azkarragoa, produktu bideoklipak, 2000 urtean, eta gero ja, eta zaten genuen, eta oaingoa ja, YouTubeko bideo bat ere, batetik bestea joaten dira pasatzen horrela, orduan, eta iritsi dira podcastak, eta gazteak maite dituzte, gogoko dituzte, luze, lasai hitz egiteko, edo zen gaia dela eta soporte irudirik gabe, eta nik uste dut horrek merezi duela irakurketa eta hausnarketa eta gaina pozteko kontu badala, ez? Ikuste duzu eduki bat interesgarria dana eta gainera tirada daukana, ez da? Edozen gaietaz eztabaidatzeko prest dauden gaztea, bakoitza bere iritzitik, niri iruditzen zait buelta eman diogula. Eta gainera da formato bat hori, igual gazteekin asoziatzen degula, baina realitatean, nik berak ere konsumitzen ditudan podcast estiloak, batzuk igual izan daitezke entretenimenduari begirakoak direna, baina beste batzuk eduki oso interesgarria daukatenak eta oso gustora entzuten ditudanak. Nik hau gazteleraz da, baina propaganda egingo diet. Orain dela gutxi ezagutu dut bat, deitzen dela Las Divulgadoras. Ez ezagutzen. Isabel Mellen eta historia zea, eta sorginen inguruko, Nafarroako sorginen inguruan daukate bat, eta hori, Divulba. Osa ona. Divulgadoras, hor txauko, baina zarramarrakoak Oñati ingurun, maindikan borboiak ezagit, baina baditu ze gauza gehiago. Usainazko, Ze egunetan zehazki? Herri egunean. Behitu. Herri egunean, justo usainazko orduan bai. Animalixen inguruan. Baskaldu geben, sotzen. Sotzen? Olako jatetxe baten, nerditik dagoena. Bai. Eta, autobusa esan, saspitxa herritan. Bai. Eta, etzan pasago autobusa. Variantetik, ies inoskun. Gero, sortzitxa herri arte itxoin behar zen geban. Aiasun autobusa.
buseruak. Pum! Ez da olekurik. Kabroia! Autostop. Eta, ahi hau zinen, ozin zebein. Hiru pertsona oso jator herrira gonoskun. Wow! Oso ondo! Bero bat, ez batik. Ze polita den bizitza! Azkenean, herriak eta komunitateak, ez? Aterako gaitu... Hiru pertsona oñatiarrak zian. Bai. Igual anai arrebak, ez? Hor familizak. Lehen guzuak. Guri da iguala pasauxakun, beteta fanzan eta azkenian... Eta bapatia ni ezin josku, sorioneko zu. Hola, 3 ezagutu zenitun, herrira buelta eman zintuna, ez da, Nerea? Uste lehen guzuak zirela, orduan. Aurretik ezagutzen zituen. Borboietaz berri ez dugu itzingo, Ez, baina egia da, Oñati eta beste herri batzuk badira horrelakoak, Hondarribia adibidez, oso endogamikoak direla, eta, bueno, bere arriskoak baditula endogamiak, koroak eta erakutsi diguten bezala, bai. Badito. Baina hauek katxondo utxak, Bai, baina ikusten da gainera eta importantea da, ez? Olako gauzetan, beraien arteko harremana, importantea dira gauza hauek. Badirudi ezetz, baina, ez, erakusten duzun produktu horretan, kasu honetan, baldin badago lantalde polit bat gogoa daukana eta gainera bakoitzak bere aportazio interesgarri egiten duena, zuk ikuslego dentzulego bezala ere jasotzen duzu hori. Lantaldean giroan egotea, guri beti gauza bere esaten digute. Norbaitekola kalean topatu eta denak esaten digute, ze ondo pasatzen zuen tagun, bai, mira, bai, ez dakite gero kamara atzean nola zareski eramaten gehan, elkarri edo zer. Nabarmena da, gainera. Baina, bueno, zarramarra gaixio. Guri da iguala pasauxakun, beteta fanzan eta azkenian autostop ingoen eta kanpotik eto zen pare bat pertsona jatorrek eluen oskun oñatira. Jota horrek epina Claudio Landana mundu bet. Jatorra. Jateko modukoa. Ez que hori da, Jota Martina o Jota Martina o Jota Martina da. Hor problema kondik. Bizkaitiarrak esan dabe Jota. Bai, ez da. Eta gero nik Jota o Jota. Bizkaia eta Bizkaia, Horra adibidez, usted lekitxo nesatutela Jota, baina Mondarron ez dutela esaten nahi Jota. Mondarron. Aitora gano, lekitxarra. Jota. Txarriza edo txarriza. Txarriza, txarriza. Ustedet lekitxo nesatutela. Bueno, aria berrartuz, hori da Nerea eta gu asko urruntzen gaituen gauza bat, zerbitzu publikoak. Osa, ez barkatu, autobus zerbitzua barkatu. Bai? Zer gertatzen da? Donostin, takotzu autobusak gurosunian. Bai? Osa, gura barik be autobusa dekotzu. Bai, bueno, zonaldearen arabera, baina bai, orokorrean bai. Konparatzen bai. Orokorrean bai. Oñatin, guztira, zenbat autobus pasaien dia? Hombre, herribusa, bueltak emuten herrixan barruan, utzik, baina bestela bi. Gero esaten dago ez du laurteten herritxik ez da itzu. Arantzazura fanzeike? Ez dugu ezer behar ondo pasatzeko kontuatzen zate. Inguru bat jartzeko, inkluso alkoholi gabe. Eta, olako gauzatxoak ateratzen dira. Izan ere, Nerea hortaz ari gara, ez da? Pantailaldiaren arira, euskal kontsumoa. Ze kontsumitzen dute gure gaztek? Hortaz aparte, ze kontsumitzen dute euskal gaztek? Gure Jeni, gure ieko Jeni gaixo daukagu gaur, baina kalera joan zan eta galdetu zuen, ze kontsumitzen duzue? Telebistaren kontsumoa jaisten dabil, baina plataformetan aldiz, hasten dabil. Badakigu plataformetan gehien kontsumitzen den hizkuntza erdara dela, baina guk Donostiko kaleetan galdetu nahi izan dugu, euskarak ia zelango presentzia daukan. Zein da gehien kontsumitzen duzun ikusentzunezko produktua? Pelikulak edo Netflix eta horrelako plataformak gehien bat. Instagrama errango nuke. Niko bai. Flix edo lako plataformak? Horik ere bai. Bueno, baina bai. Eskurago duzu Instagrama edo lo que sea mobiangatik, nik pensatzen, nik errango nuke hori edo. Amazon Prime. Gehien ikustotena edo YouTube edo ITV. Sare sozialak barruen dauz, Instagram, TikTok. Instagram, nik Twitter, bai YouTube. Telebista, euskaraz edo erdaraz ikusten duzue? Euskaraz aldutenin, mino egia da aukera unitzik ere ez dago, orduan, oro
orokorren erderaz, ez dagolako aukerarik. Nik apenas ez da telebistarik ikusten. Eta pelikulak eta? Bai, gehien bat gazteleraz, bai. Erderaz gehien bat. Batzutan bai, igual euskeraz saioren bat, baina oso gutxi. Erderaz konsumitzen dut guztia, zeren euskaraz dagoen aukera behintzat. Bai, igual iruditzen zait, bai dela entretenigarria, adintarte batzuentzako, baina nire gustoentzako nahiagot beste gauza batzuk ikusi. Gehiago azteraniaz, bai. Gehiago esaten dozunean, sabiz esaten, euskaraz be ikusten dozula, ezta? Bai, egia esan da bai. Albistegia ikusteten, eski egia esan da ez da telebiztegia ikusten, orduan batzutan euskaraz ikusten bai, albistegia edo kirolin bat. Pelikula ikusi dituzue euskaraz, zuen bizi osoan? Ez asko, bai, 10 bat. 8, 10, txikitan guztiak eta gutxi. Txikitakoak igual ez dakit, baina... Bai. Izenbururen bat? Doraemon. Artxiki, telesail batzen. Bai. Mitiko. Nik etxeok izan patxe beste lako bat. Batzuk ikusi ditut, gehien bat, igual ikastolan jarritakoak eta hori, baina ez dakit esaten zenbat konkretuki, baina batzuk bai ikusi ditut. Haunitz arra nuke. Pila, gehiago evidentemente erdaraz, mino. Takit zenbaki bat erraten ere, ez, mino. Bai, asko. Iriku txikia, adibidez. Edo Doraemonen danak. Nik azkenkoa ikusten ondula gutxi Harry Potterrenak euskaraz. Eman zituzten ETV-en eta neko kuriosua zantzen, bai. Txikitania guztiak, nik esango nuke, eta duela gutxi ikusunen bat aurrek urtean edo horrela, baina pelikulak, así como tal. Zenbururen bat? Arintzen pentsatzen tara mesare, beginak iriku, baina ez dakit, handia ikusi dut. Badakizu zer den 11? Telebista bat? No? Telebista? Edo 11 zenbakiagoke, bai, telebista, ez? Ez. Osea, me suena, baina ez dakit zer den. 11 telebista? Bai, uste dut baiet. Ez... Ez nekixen, ez dakit. Nik ez nekien, ez da. Me suena, baina ez dakit. Ez duzu ikusi inoiz bez 11? Bai, telebista bat. Ikusten duzu 11 telebista? Baina bai, zerbait bai, gutxi. Onartzen dute gutxi, baina bai. Nik ez. Nire izta. Ze motatako programak ikusten dozuz edo ze motatako programak ustetan jatzuz? Egia esan nik ez dut asko telebistarik ikusten, baina depende momentua, igual denbora pasa egiteko humorezko programak edo olako telesaioak edo bestela mota guztitako krimen edo fantasia, asko gustatzen zait. Ikusten dut La Resistencia, adibidez, bronkanun programa hori, estilo hortako, Kontzertuek direktuen ikustu eta asko, baina telebista holan izotuta kanal bat jarri oso gitxi. Segun momentua ez? Igual, un poco salseola batzutan, beste batzutan, ez dakit, informatzeko danetik, uste dut. Nire ustetan gauza bada igual ikusia eta gero gustatzea, hacerlo por morbo. Eta gero gauza bat da hori berez interesgarri izate edo ez. Niri dokumentalak eta olakoak gustatzen zaizkit. Ez etki ikusten egia esan da. Batzutan gaur egungo gai bat debatea eramatuten eta baina gehiagia ez ikusten. Hala, gaztiak jarraitu kontsumitzen euskaraz eta hain gaztiak ez garenok ere, baina horretarako esan duguna. Sorkuntza eta sorkuntza egoteko ere, irudimena bai eta gogoa ere bai. Baina laguntza pixka bat ere, ondo legoke hau pixkat eta sorkuntza gehiago eta orduan, kontsumo gehiago. Alde guztietatik, kontsuma beti ona baita. Bueno, en fin, Irulegiko eskua. Hola ez, Ondo esan duen bezala ekinek, Kataluniatik etorri behar bat esateko norabidea hola. Beti norabidez okertzen bai gara, dirudinez. Bueno, en fin, hori dena esan da ezagutzen duzu aski egun hauetan asko ikusi dugulako Matxin berain zuzenene Irulegiko Aztarnategiko zuzendaria Matxin Aiestaran txibitek esango lukeen bezala, esan duen bezala, Matin forever. Iriki dugun eremu honetan, batez ere, azken burdinaroko aztarnak ikusten ari gara, aztarnak ikertzen ari gara, eta ikusten duguna da, horko arkeologo talde hori, industen ari dela, bi etxe bizitza eta haren ondoan dagoen kale zati bat. Etxe bizitza hauek, bazuten harrizko oinarri bat, eta gainean adobezko pareta zituzten, gero
egurrezko eta lastozko teilatuak zituzten etxe bizitzak ziren, eta une honetan horietako 2 industen ari dira. Erromatarrak Iruña herrira, Ebro bailarara zerbait lehenago, baina Iruña herrira iristen dira Kristo aurreko 82 eta 72 urte bitarte hortan, hamarkada horretan iristen dira. Eta iristen dira oso kontestu berezian erromatarrak beraiek daudelako gerra zibil batean, bai? Eta bertako indigenak edo bertako populazioak, gure kasuan baskoiez ari gara, bertako hauek aukeratu behar izan duzuten bando bat edo beste, eta amaiera gatazkatsu bat eduki zuen herrixka honek. Pixka bat halako batean eta batean ihes egitea tokatu zaion jende honek, herrixkan bertan, etxetan bertan utzi ditu beraien eguneroko bizitzako material guztiak, ez? Eta horrela ikertzen alditugu material haunitz, adibidez zeramikak, edo beraiek jaten zituzten animalien, abereen ezurrak, ikusten ditugu eraikuntza materialak, eta eguneroko bizitzako bertze material oso zailak direnak horrelako amaiera bat ez dagoen herrixkatan ikertzen. Hortxe, ikertzen, baina lehen esan dugun bezala, Arantzadi elkarteak egiten duen lana, bai, orain izan da urteko ez, historiako olako albistea ez da izan duguna eta aurkikuntza, baina Arantzadi elkarteak egiten duen lana, hoi bai dela, goraipatzekoa urtez urte daramatena egiten. Miren, lehen esan dugu ez da, ze poza, ze albiste hon, hainbat jendek ez zenbat aldiz entzun dugu, euskera dator, bueno, 4 que había, eta 2001 urte, eta bate dakiz zer aurkitu daiteken oraindik. Arantzadik 75 urte betetze ditu aurten, eta esan behar da, indusketa egin alizateko, ibiltzen diala euren borroka nagusia izaten dela finanziazioa lortzea, eta egite dituztela kanpaina oso laburrak, 2-3 astekoak, eta borondatezko lanarekin. Bi zuzendari egoten dira, baina bestela, eta orduan oso lan prekarioa da berriz ere. Aurkikuntza honek balio dezala, hori lehendabizi aldarrikatu beharra dago, aurkikuntza honek balio dezala erakundea gehiago inplikatzeko gure historia ezagutzeko alegin horretan behar duen bultzada eduki dezan Arantzadik, eta Arantzadi bezala dabiltzan bestelako taldeak. Eta gero, aipatu baita ere, Matinek esan duena, ez? Irulegiko herrixka, baskoien edo herrixka hori gerra bategatikan zu eman zioten, hor gelditu zen, eta geroztikan ez da inolako eraikuntzarik egon inguru horretan, baliatu da bakarrikan gaztelua zegoen garaian inguruko zea, baina oso gutxi kutsatutako baten batek hau ikusita nahiko luke hor gainean eraikin erraldoiak eraiki izan balira. Bai, noizbait eskabadora batzuek sartu izan balira dena txikitzera eta horrela, baina ez, altxorra da alde horretatik, ez? Altxatzen duten zea bakoitzan, kapa bakoitzean oso ondo markatuta dago ze garaitakoa den aurkitu dena eta horregatik du halako balioa aurkikuntza honek. Ezin dalako zalantzan jarri inondik inora, gainera grabatu egin zuten, aurrekari itxusiak daudelako, beleian gertatutakoarekin eta grabatu egin zuten bideoan nola agertu zen, markatuta dago, arkeologikoki, ez dauka inolako aitzakirik, tatxarik gabeko lan bat da, eta nolapait Irulegiko indusketa nik irudikatzen dut gure Pompeia txikia bezala, ez? Agertzen delako herria garai harretan zegoen bezala, inolako ondorengo zibilizazioen kutsaketarik gabe, ez? Eta, iruditzen zait, irudiak ikeragarriak. Zuk esan duzun irudi hori ez da grabatu zena, Leire Malkorra hain zuzen ere, bera izan zen esku hori aurkitu zuena, bera arkitektoa da eta Iruñeiko Aztarnategiko arkeologoa, alegia. Esku marabilloso hau aurkitu duen emakume marabillosa. Arkitektoa naiz, lanbidez, baina beti arkeologia gustatu izan zait eta Arantzadi txakurtzenetik 2015an, urtero aldeten guztitan etorri naiz indusketetara. 2015an, amaiurren hasi nintzen, baina ja aurrengo urtean 2016 Irulegira etorri nintzen, lehenengo hor gazteluan ibili ginen industen, eta hori bukatu zaren ja, pasa ginen herrixkako zonaldea, eta urrutikan urtero indusketa guztietan naiz. Izan zen egun bat beste guzti bezalakoa. Gainera bastante kanpaina hasieran izan zen,
aurreko egunen, aurreko urtetik geneukan etxe bizitzan zonalde bat iriki genuen geixeo, eta orduan iritsi ginenen izan zen hor hastea, ez? Irikita geneukan zona berri hoi industen hastea. Eta bai zeon zonalde bat, hola, zeramika asko eta atera zana, eta egia esan, kasualidadez edo, ni zonalde horretan tokatu nintzen, eta zeramikak industen hasi ondoren, atera zandere bat batean, olako brontzezko pieza zati bat. Eta, klaro, ja olako pieza berezi bat iruitze zaiguna izango gala ateratzeanen, lehenengo ateratzeo argazki bat, lehenengo ateradan zatitxoakin, eskala jarriz eta bar. Eta gero ja, hoien da gero, astegea pixkanaka oso kontuz, inguruko lurrak entzen, gerturatzen bezala, ez geha juten zuzenen hoi ateratzea. Gerturatzen jun, eta ja ikusi genunen pixka eta handia edo nahiko tamaina polikia zeukela, ja jarri genuen pertsona bat grabatzen. Ja erramenta txikiak, makiltxokin eta oso kontuz, eta pertsona bat denbora guztia grabatzen nola ateratzen genuen pieza hoi. Eta lehenengoen genuen izan zen, in situ pieza guztia definitu lurrean, eta ikusi genuen zala olako txapa, brontzezko txapa bat, eta gero ja, dena definituta da honen, atera ingenuen. Egin daukeunen dena biztan, beste argazki bat ateatzei hau, hasieran bezala, eta zuzenen hartze deu, dauken lurre eta gauza guztiekin, sedimentu guztiekin, eta poltsan sartze deu. Horrela, gu ez gira ibiltzen ikutzen edo kentzen edo behatzekin sedimentu hori kentzen. Zuzenen poltsan sartu eta Nafar gobernuko zahar berritze departamentura eramate deu, han beraiek ja lan hori egiteko. Guk bialdu genuen material hori, beste material guztiekin bezala, Nafar gobernuko zahar berritze departamentura, eta ja indusketa bukatzen da, eta ja bakoitzak bere bizia egiten du, eta baten, oitu guzian makinek, esanez, goatzen nintzen, pieza hoi atera nuna lehenengo egunetan, da esaten bai, goatzen nintzela, lako brontzezko txapa bat, eta zati luxe batzuekin, eta bar, eta esan zian, leire, dauka zehoze idatzita, eta niz, gatu nintzen, itzi gabe, eta goan investigatzen ari geha, eta gora eta bera, eta gero pixkanaka juntzitzaiten kontatzen dauka hau idatzita, eta baina berezia, eta momentun gehatu nintzen, ateatzen zitzaitela malkoa begitatik, eta pentsatzen jarrita ez din sinetxi, ez? Ze azkenen hemen denon arteko lan bat da, ze denak gaudelanen, eta kasualidade bat da baita zui justu tokatzea pieza hori ateratzea. Baina nahiz eta denan lana izan, beti teizu ilusio berezi bat, zuk atera balin bazu pieza hori hortik. Osa, nire ustez hemen lanen jadeotea privilegio bat da, ateratzen ari gehan guztiakin, eta karo, olako pieza bat atera eta gaina esate izuenen zer dan, eguain dikan privilegiatu gau sentitzen ariz. Haupa, Leire, benetan, orain ari ginen komentatzen bera entzuten sorioneko zu. Zuz, arkeologian zenbat eta zenbat, eza urteak bizitza pasa hontan eta ez inoiz horrelako horiek aurkitzea, ez da? Ikeragarria gainean, Mirenek esaten zigun, Leire, berak ezagutzen dula, voluntaria da, bere oporrak, bere denak beste hainbatek bezala, hortan gastatzen ditu, dirutruke ez, baizik eta bokazioz, ondorioz, ze ondo merezitako aurkikuntza jende guztionentzat. Beak aipatu du, ez? Ogibidez arkitektoa da. Beak oporrak pasatzen ditu, indusketetan laguntzen, egia da lan giro majoa dutela, baina gainera nahi dulako, ez? Gure historioan sakondu eta gure burua hobeto ezagutzea, eta izugarrizko oparia izan da berezati. Imaginatu ez, indusketan zaude, agertzen zaizu pieza bat berexia dena, baina besteik gabe gainera, beste zeramika batzuen artean agertu da, eurek ez dute eskua ezertan sartzen dute bolsa batean, siglatu esatzen dute, jartzen dute erreferentzia, non agertu den eta horrela, eta bidaltzen dute bialdi beharreko tokira. Eta handik hilabeteetara agertzen da, badituela idatzi batzuek, behar esaten du, ez, negarra atera zitzaiola opari bat. Negarra egin dugu Euskal Herri ia osoak, atera kontuak Leirek zer, baina garrantzitsua. Uzten dizuetze notizi bat. Filmak, ezagunak, Egiptoko filmak, aurkikuntzak, momiak, eta beste, eta ikusiko duzu Hollywooden sorta luze eta zabala dagoela. Irati estrenatu berri da, baina irulegi. Nik uste dut hemen badagoela, ez? Ez da Black Is Beltzarentzako kapitulo bat.
Baina, Paul Urquijok egiteko. Paul Urquijo nago pentsatzen. Paul Urquijo hortxe biliko da. Garantzitsuna. Eman eta eman. Irati ezakit, baina guk zer egin dezakegu gure xumetasunean urte zarrari begira? Proposamen bat. Irulegin kanpaikadak, gure eskuetan dago, kanpaia joko dugu Irulegin, gure eskuekin. Nire laten da baiet. Ez gai en plan orgia, balin bada ere. Baina... ETB ez lapurtu ideia. Badakigula, alako gauza ausartetara segituan animatzen zaretela, beraz, ez lapurtu ideia. Eta bestela ordaindu guri egiteko. Ez. Euskal Sorkuntza gu autogestionatuko gara eta joango gara. Joango gara hitz egiten. Akaso gonbidapen bat eta denak elkartuko bai garan. Baina, bueno, urte zarai, pentsatu. Nerea bai. Egun argiz joatea komenizatik ez dagoela farolarik eta grabatzeko tola. Politagoa sua piztuko dugu. Goxo. Bai, goxo. Eta epel. Bueno, en fin, esan dakoa, eskua horrela ez, eskua horrela. Eta zer, esan dugu, Kataluniatik etorri behar Javier Belaza esateko, isa juak. Ez tala hola dala. Bera, Bartzelonako... Arantzadikoak oso pozik egongo dira. Oso. Iruzkin hauek entzun ostean. Bartzelonako Unibertsitateko Latin Filologiako katedraduna. Alegia esan duna, hola ez, hola. Redios, hola. Desde el punto de vista formal, la pieza es una lámina de bronce que tiene la forma de una mano extendida y que tiene un texto escrito en caracteres paleohispánicos y en lengua vascónica. Eso es lo auténticamente sorprendente, es decir, constituye el primer documento indudablemente escrito en lengua vascónica y además escrito en un signario que probablemente es también un signario específicamente vascónico. En este caso la sorpresa es que cuando transcribes el texto, la primera palabra, que es Sorioneku, pues tiene una lectura y una interpretación clarísima e inmediata desde la lengua vasca. Y eso es lo que da pie a interpretar el texto como texto vascónico. Es verdad que el resto de las palabras del texto no son tan inmediatamente comprensibles. Hay que establecer hipótesis, pero es evidente que a partir de una lectura sorioneco en la primera línea no cabe duda de la lengua en la que está escrito el texto. Bien, la pieza está escrita en un sistema gráfico muy peculiar. Se trata de un sistema gráfico derivado sin duda del sistema ibérico, pero que ha sufrido alguna adaptación. Por ejemplo, la presencia de un signo que es de la forma de una T mayúscula y que probablemente es una creación particular de ese sistema gráfico para marcar algún fonema, algún sonido que todavía no hemos podido determinar, pero que no existe en el signario ibérico y que solo conocíamos por dos monedas acuñadas también en territorio vasco. Por lo tanto, podemos empezar a hablar a partir de la pieza de Irulegin. Bueno, hementxe ikusten dugu Javier Belaza, ez dut esan hasieran garrantzitsua, bide guzti hauek berriak egin dituen bidea dira, lan izugarri politia egin duena, eta nahi izan ezkero, hor daukazue webgunean, weborrian daukazue, euskeraz azpidatzia guk hori jarri nahi genuen, baina azpidatzirik gabe atera baita, beraz, ikusteko badakuzue berrian egindako lan oso fina baita. Eta guzti hauekin amaitzeko nahiz luze emango duen Irulegiko eskuak, orain Joaquin Gorrotxategi Euskal Herriko Unibertsitateko Indo-Europar hizkuntzetako katedraduna. Ze tituluak ditun Kristo guztiak? Cuando tuve conocimiento de la pieza y del texto, porque lo tuve antes de ver físicamente y en presencia la pieza, pues la verdad me dio un vuelco el corazón. Me dio un vuelco el corazón y porque había una palabra que entendíamos todos perfectamente. Esandakoa, bide guzti hauek berrian dituzu ere eta gurean ikusteko, eta azpi idatziak. Baina, bueno, esaten duena, zenbat katedradun, zenbat titulodun luze atera dan, eta ez hain titulodun luze, baina ze berezia, ze gauza garrantzitsua, 2000 urte. Aurkikuntzari bede garrantzia adierazten du oso argi, ez? Lehena utzi dugu esku hori, plaka hori, leirek aurkitu du, bolsa batean sartu du, siglatu du, eta eman behar zen tokira. Jaso dute, Nafarroko gobernuaren baitan dagoen
teknikariek jaso dute, eta ez momentu horretan pieza horri etzitzaion garrantzi berezirik eman, hilabeteak pasatzen dira, eta hilabeteak pasa ondoren, garbitzen ari dana, pieza hori garbitzen ari danak, marra batzuk aurkitze ditu, beak ez daki marraiek identifikatzen. Bere zea da, zaharberritze eta zaintzea. Ez ditu piezaiek identifikatzen, eta orduan joaten dira, aditu katalan arrengana dala, Europan mailan dagoen aditu nagusienetako bat. Eta harrek esaten du, normala da ez identifikazio piezak gaizki begiratzen ari zeatelako, beste aldera daude. Behin hori iritsita, hasten dira, esaten dute, ibero idazkerarekin antza handia ditu, baina aldaera batzuk ditu. Torrez dute, ostra, eska hau ez dago iberoz idatzita, aldaerak ditu, eta orduan eramaten dute, beste aditu hori, dala hizkuntza indoeuropearretan aditua, eta harrek errexago, euskararen ezagutza daukalako, errexago ezatzen dut, esaten dut, eske lehenengo hitza, edozein euskaldunek ezagutzen dugu, sorioneku. Eta hortik datorrez, baina alde batetik nabarmendu zelan txukuna egin den, inork ez du zalantzarik jarri, eta bestetik bi gai batetik nabarmen gelditzen da, euskara edo proto-euskara bazegoela, baskoiak hemen geundela, Pirinioen inguruan geundela, eta gure hizkuntza horretan, gero denborak eman dituen aldaerarik hemen, hizkuntza horretan hitz egiten zutela, idazten zekitela, zatizuk ez duzu jartzen ongi etorri felpudoan, jendeak ez badu irakurtzen ez badaki, beraz, etziala analfabeto, hartzai analfabeto haiek, bestetik, harri horrek esku honek, piedra rosetaren ekartzen du, ez? Behar bada, eramango digu ezagutzera gure hizkuntzaren nondik norakoak eta aukera izugarri bat. Aukerak zabaltzen dezkigu ikusteko eta ikertzen jarraitzeko. Ekine bukatzen hasi behar dugu, hasi kesa Bai, aipatu nahi nuena zen, zen nolako kanpaina kontratatu den Euskaraldiak eta pantailak euskaraz. Ikeragarria. Nerea, zizuritzen? Ikeragarria. Euskaraldian badakizuen, nerea, jotake dabilela, badakizuen superbideo guapo hauek, YouTubeen daudenak, gero aurrez aurre, zurraragiz, ikusteko aukera badaukagu ez da, nun ikusiko zaitu? Datozen astegunetan, horrengo naiz Bilabonan, Legazpin, Ondarrun nengo naiz. Sorioneku ni, Pasaia, Tolosa eta Lazkaon ere ongo naiz. Nafarroan, beraz. Hori da. Nafarroan goiti bere ibiliko zera, babikain. Bago amaitza aldera, baina, amaitu baino lehen mintzaz zatitxo bat jarri nahiko nizuek, esan dizuet jeni gaixo dugula, baina loa laia badakizue bideotxoak, musikatuak eta egiten dituztenak Euskaraldiarekin batera, guazen ikustera azkena jenik bidali eguna bihotzetik. Euskara gure lurra eta ibaia. Euskara borbordari ona, Euskara zara eta ona, Euskara zu entzutean hausa zoriona. Ero, Euskaraz gu egunero. Ero, goizero eta gauero. Ero, Euskaraz gu egunero. Ero, goizero eta gauero. Lo eta laia, hauek ere interneten dituzue gure nerea bihotzekoa bezala, beraz badakizue gaur, esan ditugu neiko eduki ikusteko euskeraz. Eta orain amaitzeko, agur esan behar dizuet, plazer bat, hemen nahi zaituzet berriro, bale? Internet pixkat arkaiko izan, YouTube barkatu internet, eske, bakizuen, ere 32 urterekin, bueno, en fin, emakume ardatz, bakizue. Gaur Maialen Beloki daukagu bera Reburdinosen ondoan zuzendaria zinemaldian ikeragarria. Muxutxo bat, agur, haupa internet, haupa YouTube! Apa nerea! Galdetu nahi nizun hasteko eta bin, zinemagintza, zinemagintza industria zeritzien dezakegula, baina, pantalla handia, hori nundi datorkizu, badauka zer ikusirik zure bizipenekin, inoiz pentsatu duzu, gaur egungo tokian aurkituko zenola zure burua? Agian inoiz amestu dut gaur egungo tokian aurkituko nuela nire burua, zen niretzako bai amets bat izan zen txikitatik. Niri zine asko gustatzen zaidan txikitatik, nik uste dut zaletasun hori Amarengandik datorrela.
Ama literatura irakaslea zen, baina oso zinefila. Eta gogoratzen naiz oso txikian nintzenean, ja jartzen zizkidala pelikulak etxean, ulertzen ez nituen pelikulak, Caligari, Kurosawaren pelikulak, Los Sueños, gogoratzen naiz, oroitzapen batzuk dauzkat. Eta nire ikusteet gustatzen zaidala pelikulak ikustea, baina baita ere amarekin plan bat egiteagatik, ez? Zen hori momentu bat biontzako hartzen genuena. Hori eta baita ere noski Donostiarra izan da, niretzako zinemaldia ja pixka bat zarrago nintzenean, zan oso momentu berezia, ez? Zan momentu bat, iraileko momentu hori gustatzen zaidana pila bat, joaten nintzen zinera, ni bai amaran bizi nintzen, baina gainera Astoria ondoan, eta bai astean zehar Astorian eta gero zinemaldian, Donostiako beste zinetan, pelikula pila ikusten dituen, orduan, nik uste dut, ikastola amaituta, unibertsitateko karrera pentsatzen hasi nintzenean, nire refleksio bakarra izan zela, ikasiko ikusentzunezkoa zinea gustatzen zaidalako. Baina besterik gabe ez, horreraino. Eta bai beti zinemaldiarekiko neukan fascinazio bat egia esan, orduan, nik uste dut ez nuela inoiz pentsatu iritsiko nintzela zinemaniko zuzendari ordea izatea, baina agian amestu momenturen batean bai, eszenatoki horrekin bai. Horra itzuliko gara, baina urtzaro, nerabezaro, gaztaro aipatu duzu, gogoan duzu, Astorian izango zen ziurrena, ez dakit, esango diazu, aurreneko filma, gogoan duzu? Ez, ni ez naiz gogoratzen, baina kontatu didate, karo, eskia gauza hauek azkenean, ez oso txikian nintzen, usteet Bambiren redizio bat botaztutela Astorian, eta gurasoek kontatu didatenez, horrela eraman induten filmea ikustera, ez? Eta ez naiz oroitzen zen izan zen egia esan ikusi nuen lehenengo filma dauzkator, irudi asko nahaztuta. Baina referentzia batzuk aipatu dituzu, amarekin konpartitutako une horienak. Haurtzaro horretan, zinemaldiaren oroitzapenak nola kokatzen dituzu? Ze baziren aurrentzako proiekzioak, Prinzipe zinema garai batekoak oraindik ere baziren, izan ziren garai batez ere Hondartzako proiekzioak, baduzu alako flash horiek ere badituzu? Hondartzako proiekzioetaz bai gogoratzen naiz, baino ez aurrentzako zine saio momentu honetan baita ere daukagu, bai Belodromoan eta bai Prinzipe zinearetoan, baino ez naiz gogoratzen, ez dut uste gurasoek bertara eraman indutenik egia esan. Niretzako zinemaldia pixka bat beranduago sartzen da nera bezaroan, ez hainbeste haurtzaroan, eta eskeni oso goiz hasi nintzen zinera bakarrik joaten, nola etxondoan nuen Astoria, igandetan askotan, juten nintzen nire kabuz, ez? Eta zinemaldia ere, sentsazioa daukat, kasi beti bakarrik joaten nintzela zinemaldiko pelikulak ikustera, zara pixka bat helduagoa nintzenean momentu horretan. Beraz, horrekin ulertzen dugu, zinemaldiak daukan mundu zabal hori, ez? Barne mundu hori, ondo ezagutzen duzula gaztarotik, ez da? Bai, nik bete esatet, zinemaldia ezagutuet nik usteet ikuspuntu kasi ezberdin guztietatik, ze ikusle bezala anego naiz, gaztetatik, eta lanean hasi nintzenean baita ere tokatu zait, ardura eta toki ezberdin oso ezberdinetan egotea, ez? Orduan daukatola sentsazio bat, daukatela privilegio bat zinemaldia ondo ezagutzea eta ikuspuntu oso ezberdinetatik gainera, bai. Zer nahiago duzu? Zinemaldiko zuzendari orde, zuzendari ondoko, ze batzutan orde hitzak ere baditu konotazio batzuk, zu nola sentitzen duzu eroso? Naiz eta ofizialki erabatera formulatzen den, nola ikusten duzu zuzendaritzako kide, ez dakit, nola ikusten duzu zure burua? Ia esan normalean zuzendari ordea esaten dut, arrazoi ez du hor badaukala konotazio bat, baina nik uste dut titulu ofiziala zuzendari ondokoa dela, Beraz, esan beharko nuke zuzendari ondokoa. Zuzendaritzako kidea ez, zer gero badaukagu zuzendaritza batzorde bat eta hor kide gehiago gera. Momentu honetan zuzendari ondokoak baitar bi pertsona gera, Lucia Olaziregi eta ni, eta gero zuzendaritza batzordean hor dauzkagu baitare Maia Lizondo, Ruth Pérez Anuzita, Josean Fernández, eta gero Jose Luis Lucia eta ni. Baina ez dut inoiz pentsatu galdera horretan, egia esan ziuraski orain pentsatuta zuzendari ondoko esango nuke. Hori askotan pasatzen da, Bai. Zeia da oso ezberdina zuzendari orde. Bai. Ez? Ama orde bezala, ez? Badirudi, konotazio bat badauka eta ez dakit nik karguekin beti izan dut olako ze emakume askori dagoki orde hori, ez? Dut esaten asmo txarrez edo ze baina... Bai, hala da. Egia da, gizonezkoen mundu batean ere bizi garela. Baina, goi karguez ari gara, ez? Donostiako, nazioarteko, zinemaldiko, zuzendari ondokoetako bat, ados. Zenola bizitzen du norberak goi mailako ardura bat
ez? Egunerokoan, batzutan zama izan daiteke, izan daiteke garapen profesionala, noski baietz, garapen personala, zenolako bizipena da. Nik uste pixka bat komentatu dituzun guztiak direla, ez? Egia da, ni iritsi naizela zuzendari ondoko izatera zinemaldiak beste arlo batzuetatik, ez naiz beste instituzio de enpresa batatik etorri eta zuzendari ondoko egin haute. Hasi nintzen praktiketan, gero udara batzuetan egon nintzen prentsako mostradore arduradun bezala, gero tesi garaian utzi nuen eta bueltatu nintzenean hasieran zinema ikasleen nazioarteko topaketaren arduradun izan nintzen, gero pare bat sailen ardura eman zidaten, Made in Spain zinemira, gero dokumentazio eta pelikulako departamentuko arduraduna, gero hautespen batzordean sartu nintzen, gero zuzendaritza batzordean, eta azkenik zuzendari ondoko orduan. Niretzako bai izan da, batetikan desente azkar iritsi zaidan gauza bat, ze bai sentsazioa izan dut oso garaiz iritsi naizela, oso gazte iritsi naizela kargu batzuetara, baina era berean izan da pixkanaka etorri den zerbait, ez bapatean iritsi den zerbait. Orduan bai nik garapen profesional bezala ulertzen dut, eta gero hasieran komentatu ezun zama edo arduraren zama ere hori hor dago, ez? Azkenean zuzendaritza kargu bat duzunean, ardura batzuk onartzen dituzu, lantaldearekin lan egin behar duzu eta baita ere zure ardura da lantaldeak ondo funtzionatzea, nik horrela ulertzen dut behintzat zuzendaritzako lan bat. Eta orduan, karo, azkenean, zama bat ere bada, ez? Ardura guzti horiek badakarte zama bat, bai. Ardura, ez? Ardura ikuspegi batetik, ez? Pentsatzen dut horrek urte osoko martxari, ez? Begira aipatu duzula hori. Hori 10 edo zinemaldiak irauten duen, aurre egun horiek bereziki eta egun horietan, zinemaldiko buruek nolako bizipenak dituzue. Pentsatzen dut estresa ere izango dela, baina arduratik zenolako egunak izaten dira horiek. Ze azkenean ez, urte osoko lana edo azken urtetako lan hori palestran denen begietara eta gainera mundu osora zabalik. Hori nola bizitzen da, nola bizitzen duzu hori? Bueno, hor bi gauza daude ez, batetik, bai, zinemaldia momentu honetan da, kasi guztiok ezagutzen dugun jaialdi hau 9 egunetan pasatzen dena Donostian, irailean, baina momentu honetan duela 2 urtetik aurrera jarri genuen martxan baitare urte osoko zinemaldia deitzen dioguna, Z365, eta bertan programak egiten ditugu urte guztian zehar, ez, formakuntza programak, laguntzen diogu zinegileei beraien proiektuak garatzen, ikerketa eta divulgazio programak, eta orduan, ja ez daukagu hainbeste sentsazioa gure urte osoko lana 9 egun horietan bakarrik joaten denik, ez? Egia da, estresaren aldetikan, abuztua eta batez ere iraila ikaragarrizko estres piko bat izaten dugula, ze azkenean, bai, kanpora begira jendeak gure lana baloratuko du 9 egun horiek ikusita, ez? Eta baita ere gainera lan prozesuen aldetikan, geroz eta jende gehiago sartzen joaten da zinemaldira, iraila gerturatzen denean, momentu batean, plantillan kasi 600 pertsona dira, ez, bertakoak eta kanpokoak, baina, zinemaldiaren inguruan lanean daudenak, ez? Karo, nik zuzendaritza ikuspuntutikan, ni ez nahi zainbeste resultadoen pertsona bat. Osea, bai, interesatu zait zinemaldia ondo ateratzea eta ikustea, ze ondo gertatu den aurten edo saila hau edo ekitaldi hauek eta abar, baina nik interes berezia daukat beti lan prozesuetan, ez? Ez zait gustatzen gauza bat ondo ateratzen balin bada, baina prozesua zaila izan balin bada lantaldearentzako edo hobetu behar balin baditeke lantaldearentzako. Orduan, karo, zentzu horretan, azkenengo hilabete horiek beti izaten dira zaiak, ze prozesuak baita ere zailtzen joaten dira, estresa daukagu, azken minutuko gauzak gertatzen dira, orduan, lan prozesu horiek ondo joatea, nik uste zuzendaritzako erantzunkizuna dela baita ere hori, eta hor bai, lanaren intensidadea gorantz joaten da. Beira, beti pare bat kilo galtzen ditut irailan, eske hori baita ere, neniolakoa naizelako, baina hor, azten gera gutxilo egiten, eta gaizki jaten, eta baina esate dizuten, ere kasuan ez da inbeste hori zer gertatuko den edo ze azkenean zinemaldiak 70 urte ditu eta makina kasi bakarrik funtzionatzen du, baizik eta, nire gustatzen zaidalako lan prozesua taldearentzako baitare ahalik eta erosoen izatea, ez? Eta hor beti daude hobetu beharrak. Zentzu horretan, zinemaldiaren garapenean, segia da motor edo jardun ekonomiko garrantzitsu izateaz gainera, kulturrekimen pisuzkoa dela. Ados, aipatu duzu edo nola ere, zinemaldiak azken urtetan izan duen nolaiteko bilakaera garapen hori, urte osora zabaldu,
Baina denbora neurria zaratago, kualitatiboki helduz, garapenari berari, ez? Zinema industriari bertakoa, atzerritik ona ekarretakoa, era ezberdinetan formulazio asko. Zentzu horretan, aro berri bat, ez? Nolabait heldutu da, zentzu horretan zure ekarpena nun ikusten duzu? Aro edo garapen berri horretan, zein izan da ekarpena edo baduzu kontzientzia hori? Bai, egia esan, egia da Jose Luis Rebordino zuzendaria iritsi zenetikan, zinemaldia, asko aldatu dela, ez, eta asko hazi da. Nik beti esaten dut, ni iritsi nintzen Jose Luisekin batera, orduan sentsazioa daukat elkarrekin lan egin dugula proiektu guztietan. Ez dut nahi denak guri eskerri izan direnikan, baina bai lan talde baten parte izan naizela Jose Luis zuzendaritza guztian, ez? Orduan, zentzu horretan, komentatu duzun bezala zinemaldia ikaragarria hasi da, industrialetikan ikaragarria hasi da, baita ere sail gehiago batu dira, pelikula gehiago, ekitaldiak, denetarik, baina nik nire tokian nunbait ikusi beharko banu edo nun egin dudan berezikiagian nire lanaren apostua, izan da formakuntza eta talentu berrien bilaketa ardatz duten programa guztietan, ez hor ikasle nazioarteko topaketa, Elias Kerejeta Zineskola, Ikusmira Berriak Egoldiar programa, orain Zinemaldia Plus fokua, pixka bat nik uste ez baita ere mundu akademikotik natorrelako eta formakuntza gustatzen zaidalako, ziur aski nire zeregin handiena bertan izan dela, ez? Formakuntza programetan, eta baita ere talentu berriaren bilaketa eta garapenaren arlo horretan. Hor bereziki, kutuna izan dezakezun lorpen proiektu, badago zerbait, bereziki gogoko edo kutuna izan dezakezuna? Egia esan aipatu ditudan hiru horiek dira bereziki kutunak, batetik zinema ikasleen topaketa, ikaragarri aldatu da azkenengo 12 urteetan, eta nik uste momentu honetan dela zinema ikasleentzako munduan daukaten topaketa ez bakarra, badakigu beste batzuk bat daudela, baina garrantzitsuenetako bat. Bertan hasten dira gero zinemaldira sail ofizialera edo zuzendari berriak sailera datozen zinemagileak, bertan hasten gera oraindikan gazte direnean eta oraindikan filmeri luze metraik ez dutenean horrez ezagutzen ditugu. Eta saiatzen gera gero beste programen bitartez laguntza egiten, bueltatzen diren arte, zuzendari berriak, edo zabaltegi, edo perlak, edo sail ofizialera, ez. Horra adibidez, komentatu dudan Ikusmira Berriak Egoldiar programa garrantzitsua da baita ere guretzako, Tabakalera eta Zineskola, eta Elias Kerejeta Zineskolarekin batera antolatzen dugu, eta laguntzen diegu hautatutako zinemagilei beraien proiektuak garatzen, ez. Orduan, gero ikustea nola amaitzen diran, filme horiek ikustea eta gero ikusi nola ateratzen diren edo beste zinema jaialdietan edo zinemaldian bertan, momentu horiek oso bereziak dira, ez? Ja badauzkagu adibidez kasuak, zinegileak non hasi diren zinema ikasleen topaketan, gero lagundu diegun beraien proiektuak garatzen Ikusmira Berriak programan, edo pasa diren gero Elias Kerejetako Zineskolako kide izatea, ikasleak izatera, gero amaitzen dute pelikula eta eskaintzen diegu zinemaldiko sailen bat pelikula hauek erakusteko, ez. Ikusten ditugunean kasu horiek, hasieratikan bukaeraraino laguntzeko aukera ematen diguten kasu horiek dira nik uste momentu gratifikanteena guretzako. Esan dezakegu zinemaldiak baduela bere azitegia edo negutegia, fruituak ematen ari da. Esan genezake azken urteetan euskal zinemagintza industria beste garai bat bizi duela, loraldi bat edo, eta hori zinemaldian antzeman dela, zinemaldiak parte hartu du aktiboki prozesu horretan. Identifikatzen dugu pixka bat loraldiaren hasiera bestela naiz eta gauza hauek ez diren ala zehatzak, baina loreak sail ofizialean hautatua izan zen momentua. Loreak baino lehenago 25 urte pasa behar izan ziren euskal filme bat sail ofizialean lehiatzeko, azkenekoa Antxonadetaren Kearteko egunak izan zen, 89an. Baina loreaketik aurrera ikusten ditugu euskal ekoizpenak zinemaliko kasi sail guztietan, ez? Nik uste dut hor zinemaldiak bailan bat egiten duela erakusleiho izaten euskal zinemarentzat, eta baita ere ekoiztetxeekin eta zinegileekin lan egiten dugulako urtean zehar, ez da bakarrikan iraileko momentu hori, ez? Urtean zehar baita ere bilerak ditugu beraiekin, saiatzen gera hitz egiten, jakiten zer behar dituzten, eta aldegunean gure baliabideak jartzen bertara laguntzeko, ez? Hor adibidez baita ere Ikusmira Berriak Egoldiar programa eredu polita da, ez? Adibidez aurten Mikel Gurreaken pelikula, Zuro izenekoa, sail ofizialean lehiatu zen,
Irizar saria jaso zuen, eta Fipersti saria, eta Euskal Gido Ionenaren saria baita ere, eta Mikel izan zen Ikusmira Berriakeko bigarren edizioko egoliarra, ez? Bertan hasi zen garatzen Suro pelikula. Adibidez guretzako bertan egotea oso garrantzitsua da, eta urtero dauzkagu euskal zinegileak programa horretan, urtean Irati Gorostidi izan da, aurreko urtean Arantza Santesteban izan genuen, baita ere uste dugu hazi txiki hori jarri ditzakegula toki ezberdinetan zinemaldiarekin. Horrekin lotuta, eta ez da galdera klitxe bat botatzearen, alduntze prozesu horretan, aipatu dituzun izenak zerrendatzen hasita, antzematen da, emakumeek ere egiten duen ekarpen horretan, behintzat kuantitatiboki ere antzematen dela presentzia gehiago, kamara aurrean atzean produkzioan, esan nahi dut industrian, presentzia eta kualitatiboki ere bestelako presentzia bat irabazten antolatuta ere ikusi ditugu, zinema gintzan. Gupetzatzen dugu argi eta garbi euskal zinemaren etorkizuna badirudi emakumezkoa izango dela ez momentu honetan egoliar programan ikusten ditugunak Arantza Santesteban, Irati Gorostidi, Maider Fernandez Iriarte, Maria Elorza orten pelikula bat izan zuen baita ere zuzendari berriak, salian Maili Barber, Lur Olaizola, azkenean orain lanean ari diren zinegile asko, eta bai tabakalera eraikuntzari eta bai zinemaldiari oso lotuta dauden zinegileak dira gainera, emakumezkoak dira, ez? Orduan, nik usteet urte batzuk barru belaunaldi berri bat iritsiko denean, ez dut esan nahi gizonezkoak ez direnik egongo, Mikel hor dago edo David Pérez Añudo, baino, desde luego aurreko urteetan egon diren, baino emakume asko zailago izango dira zuzendaritza lanetan. Eta ekoizpenean, berdin, geroz eta generazio berri bat, belaunaldi berri bat ikusten dugu, eta emakumezkoak ardura duten karguetan daude belaunaldi berri honetan, ez? Ze emakumeak beti izan dira zine munduan, baina ziur aski ez zuzendari lanetan, ez ardura karguko departamentuko zuzendari bezala, ez? Eta hasik pixkanaka arikera ikusten hor aldaketa bat badatorrela baita ere. Ederki, bukatzaldera, galdetuko nahi nizkizuke, mugarritzat hartu dezakezun une bat kritikoa, ez dut zertan zentzu negatiboan eskatzen, mugarri gogoangarri zaizuna erreferentziatzat gordetzen duzuna? Agian, une bat da, baina azkenean une sorte batzuk dira baita ere, nigo goratzen naiz, komentatu dut hasieran, desente gazte iritsi nintzen ardura karguetara, eta hautespen batzordeko kide egin nintzen urtean, Jose Luisek eskaini zidanean, eta hasi nintzenean bertan lanean, Jose Luis esan zian, ongi legoki agian prentxaurrekoak elkarrekin egingo bagenitu hemendik aurrera, ez? Eta nik esan nion, baino ni ez nengoen ez da ere publikoki hitz egitera ohituta eta prentxaurrean gutxiago, ez? Jose Luisek hori esan zean eta bi egunetara gertatzen zen Espainiar zinemaren aurkezpena Madrilgo Akademian, bertako prentxa guztiaren aurrean eta zinegile guztien aurrean eta bar. Eta nik gogoratzen dut momentu hori, pixka bat traumatiko bezala, baina era berean oso ondo moztu nuelako nik uste bestela bildur bat izango zenan nire karrera profesionalean, bizitza profesionalean, ez? Esan nuen, egingo dut, egin nuen, ez dakit nola atera zen, baina aurrera jo nuen, eta orduan dikan naiz eta ez zaidan bereziki eroso egiten askotan agian olako tokietan hitz egitea, baina bai bildur hori moztu nuen hasieratikan, ez? Kasi pentsatzeko aukerarik izan gabe, bai esan eta bi egunetara jantzen nengoen. Eta orain urte asko pasa dira orduan dikan, eta egia da, pixkanaka gerozta errezago egiten dela, ez? Azkenean, toki hori izateazu publikoki hitz egiteko edo prentsa aurrean hitz hartzeko, ez? Hori beraz mugarri bada, ez? Alduntze bat, zure buruarekin egindako ariketa bat, eta beldur eszeniko hori, ez? Egia da edabideon aurrean aritzea ez dela ariketa erraza, hori beste ez, barrikadaren beste aldetik aitortzen dizut, une gogoangarri bat, ez dakit, akaso emozionalagoa, bereziki gordetzen duzula, lehen zure proiektu kutxunei buruz galdetu dizut, baina une kutxun bat, gordeta daramazuna. Beira hor bi etortze ezkit burura, bata Elias Kerejetako lehenengo ikasle promozioa iritsi zen eguna. Hor
Carlos Mugiro da Elias Kerejeta zineskolako zuzendaria, eta urtebete genera matzan instituzioek, zinemaldiak, tabakalerak eta Euskadiko filmategiak eskola hori prestatzen, bueno, bai, hasieratikan konzeptualizazio fasean parte hartu genuen. Eta urte terdiko lana izan zen fase hori, ez? Orduan, bai zen momentu bat, esaten genuen ez dakit, gehiagia amesten ari geran, edo, bueno, pixka bat, karo, hainbeste lana, baino teoria munduan pentsatzen genuen ez dela inoiz gertatuko, ez? Eta gogoratzen naiz, lehenengo ikasleak, etorri zirenean eta aurpegiak ikusi genienean, de repente izan zen, urte terdiko lan hori ikasleeten aurpegietan ikustea oso hunkigarria. Eta bigarren momentu bat, aurtengoa da baitare lehen komentatu dut, Mikel Gurriaren pelikula Zuro sail ofizialean egon zen, eta, bueno, ez dakit zinemaldian egoteko aukera izan duzun, baino... Zerbait, gutxi baino gutxiago. Ikuslei pelikula gustatzen zaienean, normalean itxoiten dute filmearen taldea jetxi arte txalo egiteko, ez? Ez bazaie gustatzen, jende gutxi egoten da, gustatzen bazaie jende asko, txalo asko. Eta aurten esan, bueno, jejungo naiz Mikel Gurriaren irtera ikustera, ea zen muz funtzionatu duen pelikulak, ze Mikel ezagutzen dugu, eta hori proiektua aspalditik ezagutzen genuen. Eta izan zen momentu ikaragarri polit bat, ez? Ikusi zen filmeak jendeak gustoko izan zuela, eta, bueno, bera ikustea eta lantaldea ikustea gestenen momentu hori izan zen baita ere, bai, hunkigarria.